Amets Arzaiuz. Una zure puntuak Amets. Ikastolan ikasle ona ote zinen. Gu biurrik eritan maiz ibiltzen ginen, hortarako banuen aski irudimen, ea bersua hortik ote zaidan ginen. Gogoan aldaukazu lehen nota txarra. Amaren aintzinean nolako negarra, eta gero aserre aitaren oldarra, hobetzeko argeman zidan bai indarra. Hau duzu Amets, bibertso nahi duzun neui eta doinuan osatzeko gaia. Azkenean, fini duzu eguna Amets. Kanapean etzanazia gozoan. Zure momentua da. Goiztean Baionan nintzen, arratsaldean Senperen, gero Oiartzunen ai gaur, 300 berso bederen. Hanka luze egin dut, orain sentitzen naiz erren, baina beharrik kanape, ontan harturik atseden, nola burua bersutxar, guztiak ontzen hasten den, bai bainan zoin zaila zen, eta zoin erresa hemen, eta zoin erresa hemen. Gero eta zailago zait, holtzetara igaitea, eta pentsatzen dudana, hitz neurtutan erraitea. Hau da atsegin handiz, berriz etxera jitea, kanapean eserida, ai izar satelitea, ta orain telebistarik ez, aienen nahia maitea, orain dolutua zait hain radikala izaitea.